Bueno, Euskaldun berria naiz, eta pilo ba gustatzen zait euskera eta euskera ikastea. Eta bueno, batzutan zaila da, eta ba, ezateko gauza asko daude, eta ezakit nondik hasi. Gu etxal normalean euskeraz. Alabarekin beti, gainean ateratzen zaite euskeraz hitz egitea berarekin. Gero eta etxan ere bai, bikotekidearekin, familiarekin, baina batzutan kostatzen zaite, gehien kostatzen zaitena da adierazi nahi detenean zerbait. Adierazin edo zerbait intimoa edo azkar kontatu nahi badezu edo horrela, bai, gehiago, hori momentu horietan bai. Niri gustatuko litzaidake mendik aurrera gehiago erabiltzea eta ez bak, eta ez ustea bakarrik euskaltegian edo harremana hurbilenetan, baizik eta beste arlotan, beste arlo batzutan. Ezakit bankuan edo, bueno, denet leku guztietan.